Eguardion, guztioi, eta eskerrik asko gurekin izateagatik. Joseba Lozano naiz, herri administrazioetan hizkuntzak normalizatzeko zuzendaria, eta hemendik minutu batera, zuen aurrean egongo dena, Miren Dobaranda, hizkuntza politikarako sailburu ordea, eta gaurko hizlaria. Euskal sektore publikoko ordezkariak deituta zaudete gaurko saio honetara. Alkateak, sozietate publikoetako zuzendariak, jaurlaritzako zerbitzu zuzendariak, foro aldundietako euskera zuzendariak, eta deituta zaudete hain zuzen ere momentu erabakigarrian gaudelako euskararen sustapenerako bidean. 7. plangintzaldian sartzera goaz, sektore publikoan euskara normalizatzeko dekretua tramitatzen ari gara, eta denon artean jorratu beharreko prozesu hau arrakastatsua izango bada, euskararen kudeaketa egokia bermatzeaz gain, ezinbestekoa da zuen laguntza, ezinbestekoa da zuen jarrera proaktiboa. Horretaz, eta beste gai interesgarri batzuei buruz hitz egingo dizue Mirenek segituan. Bukatu baino lehen, bi kontu. Recordad a quien no sepan euskera que disponemos de un servicio de interpretación y que al entrar a esta sesión de Zoom, en la parte inferior, el sistema ofrece la posibilidad de elegir el castellano como lengua de comunicación. Eta bigarrena, baten batek galderaren bat edo ekarpenen bat edo iradokizunen bat egin nahi baldin badu, txata erabili dezake horretarako. Hori ere, pantailaren behaldean daukazue. Saioan zehar egin nahi dituzuen komentario guztiak. Guk amaieran erantzungo ditugu. Eta besterik gabe, neure aldetik, hitza ematen dio besterik gabe, Miren Dobarani. Egun on guztioi, eskerrik asko, uste dut oraintxe une honetan, izena emotea, 80 konexio inguru ditugula, eta lehorretatik benetan eskerrak, ez da? Ematen dago interesa piztu duela, bilera honek eta hori zen gure helburua. Joseba Lozanok esan duen moduan, araugintzaren aldetik eta oso urte oparoa izango da, 2023an, sektore publiko osorako eta osoan eragina izango duten legeria eta dekretuak datozelako, eta baita sustapenaren kontuan ere egitasmo interesgarriak ditugu, eta iruditu zitzaigun, naiz eta gure harreman ohikoa ez da izan zuen teknikariekin eta argi dago zuen teknikarien laguntzarekin eta ari garela eraikitzen bai araugintzako dekretuak, bai gainerako sustapenerako egitasmoak ere, baina iruditu zitzaigun momentua zela zuekin partekatzeko 5 gai hauek, seguruenik batzuk gai batzuetan baino ez duzue interesik edukiko, baina esan bezala aurrerantzean ere izango dugu aukera, gai ez gai eta bilera desberdinetan jendea antolatzeko. Eta hau diot, izena eman duzuen 80 hoietan, danetarik dagoelako, ez da? Une honetan, parte hartzen ari zarete, bilera honetan, alkate, zinegotzi, fundazioetako, museoetako zuzendariak, gure sektore publikoko hainbat enpresetako zuzendariak eta beraz, ulertzen dugu interes desberdinak dituzuela, baina bai iruditzen zitzaigun momentu egokia zela, araugintza eta esan bezala sustapenaren inguruko irudi orokor hori zuek izatea. Aurrera badoa, hizkuntza eskubideak herritarrarenak dira, behin da berriz errepikatzen dugun esaldia da, ezta? Gaur hemen konektatuta zaudeten guztiak lan egiten duzue erakunde publikoetan edo nolabaiteko diru publikoa, ezta? Dagoen fundazio edo enpresetan. Beraz, ardura bat, erantzukizun sozial bat daukagu herritarrenganako, ez?
hori jakin badakigu, baina guk askotan errepikatzen dugun ideia da. Hizkuntza eskubideak herritarrenak dira, beraz, hori 21. mendean eta une honetan gure sektore ia publiko osoan, baina batez ere erakundeetan dugun gaitasuna, euskara gaitasuna kontuan hartuta, uneko eunean, hizkuntza eskubide horiek errespetatzeko bidea bermatu beharra daukagu. Ez dugu, oraindik hori betetzen, eta gure hurrengo urteotako lehentasun urgenteetako bada hau bermatzea. Ahoz eta idatziz dutelako eskubide hori, euskeraz zein gazteleraz, bi hizkuntza ofizialetan arreta hori izateko. Sektore publikoko erakundeok beraz, ez bakarrik erakunde publikoak, baizik eta sektore osokoak obligazio batzuk ditugu, ezin ditugulako, bertu herritarrak hizkuntza aldaketa horretara. Ez gainera, hizkuntza berrikuntza prozesuak egin duen ibilbidearen ostean. Errespetatu ahal izateko hizkuntza eskubide hauek eta neurriak hartu behar ditugu, kasu batzuetan hartuta daude, eta planak eginda daude, baina beste batzuetan orain azalduko dugun moduan hartu behar izango dituzue, kasu askotan azkenen urteotan ez dalako ezer egin gai horren inguruan. Datu batzuek ekarriko dizkizuet, partekatzen dugulako asko, ez da, zuen teknikariekin, baina iruditzen zaigu alderdi politikotik eta zuzendariak zareten heinean jakin behar duzuela ze iritzi daukan gure herritarrek ze iritzi daukaten, ez? Euskara biziberritze prozesuaren inguruan, eskubideen inguruan eta bar. Eta hau da, ez? Azkenengo datuen arabera, 6. inkesta soziolinguistikoan Euskal Autonomia Erkidegoan, gure kasuan, herritarren 75,2 esaten zuen administrazio publikoan sartzekoa beharrezkoa dela Euskara jakitea, ez? Eta zertarako? Ez jakin jakitea gaitik, baizik eta herritarrei arreta hori euskara zein gaztelera emon ahal izateko argi ikusten zuten, ez? Hau datu historikoa da, beraz jakin dezagun denok nun mugitzen ari garen, ezta? Eta gainera aldeko jarrera hori era oso homogenoan banatuta dagoela, ezta? 3 lurraldetan ez ezik, adin talde guztietako herritarren artean ere ematen dela. Hau ez da gazteriaren edo gazteen iritzi bat. Iritzi honetan daude, euskararik ez dakiten gure herritarrak ere. Hau da, herritarrak, nik uste dut, masibo horretan, uste dute ez bakarrik euskaldunek, gure obligazioa dela. Hau da, ez dela guk asmatutako obligazio bat, baizik eta sinisten dutela, erakunde publiko, sektore publikoko herri langileek bi hizkuntzak manejatu eta arreta euskeraz eta gazteleraz eman behar dutela. Sustapenari dagokionez, zer esaten dute inkesta soziolinguistikoan? Beraiek esaten dute galdera holan egiten dalako, ezta? Eusko Jaurlaritza egiten ari dan lanari buruz, 101,9, ia 102 uste du egokia dela, ezta? Egiten ari garen lana euskararen sustapenari dagokionean. Eta nik hau zabaldu egingo nuke erakunde guztietara. Benetan uste dudalako herritarrari naiz eta esan Eusko Jaurlaritzak, ezta? Ze iritzi daukasun Eusko Jaurlaritzak egiten ari dan horren inguruan, berak orokorrean esaten duela, ez daki Eusko Jaurlaritzak egiten duen politikadan, udalak egiten duen politikadan, aldundi batek egiten duen politikadan. Hemen danok gaude, eta hau zoriontzekoa da, ez da, zuek ere zoriontzeko moduko datua. Oso zaila da, gaur egungo gizarte baten, politika publiko bati olako onespena ematea. Eta hau zuentzako, nota ere bada, ez da? Hizkuntza politika zorionez banatuta dagoelako eta bai udalek eta bai aldundiek eta alduzuen heinean beste erakunde publiko batzuek ere egunero egiten ari zaretelako hizkuntza politika hau, ez? Hor daukazue nota, ez da? Oso nota ona eta aldeko iritzi hori esan dudan moduan adin guztietako herritarrek erabiltzen dute. Laugarren eragoaz,
Esan dugu plangintzaldi berria datorrela, ezta? Bukatu da, aurreko plangintzaldi hau, 7. plangintzaldira goaz, ondo dakizuen moduan 5 urteko plangintzaldiak izaten dira, eta, hemen antolatzen dugu, ezta? Orain arte esan dugun guztia, kasu honetan 2027 bitartekoa izango da, normalan ebaluazioa egiten dugu, aurreko plangintzaldiaren ebaluazioa, eta zer egin beharko dugu 7. plangintzaldi honetan, erabilera plan berri bat, eta hizkuntza ofizialak erabiltzeko irizpideak, ezta? Gure kasuan esaterako, eginda daukagu, irizpide hauek ezarrita ditugu, eta gobernu batzordetik pasatuta eta onartuta. Hemetik aurrera zuek ere hori ere egin beharko duzu. Erabilera planak gehi, hizkuntza ofizialak erabiltzeko irizpideak, hau da. Herritarrek argi eta garbi jakin behar dute, herri langileek ere argi eta garbi jakin behar dute, zeintzuk diren irizpide horiek, ez? Eta eskubidea daukatelako, jakiteko zelan daukagun irizpideen kontua antolatuta. Esan bezala, bi dokumentu egiteko behar hori izango dugu, eta guk eredu batzuk, eredu bat zabalduko dugu, baina badakizue autonomia osoa daukazuela, edozein eredu erabiltzeko. Guk gauzak erraztearren egiten dugu hori, eta zuek nahi duzuen moduan egin. Bai egin beharko dana da, ebaluazioaren ostean, finkatu, datu batzuk, eta aldian, lehen ez gendu nau, egiten, baina hizkuntza politikarako sailburu ordetzari bai aldian bidali beharko dizkiguzuela aldez aurretik esango dizkizuegun datu batzuk. Eta hori beharrezkoa da guretzako jakiteko adierazle batzuen inguruan era orokorrean eta zelan gauden, eta bilakaera hori ikusi ahal izateko. Beraz, kasu honetan berrikuntza hori egon badago, adierazle batzuen inguruko informazioa jasoko dugula, eta horretarako eta gauzak erresteko, kasu honetan ere, aplikazio berri bat jarriko dugun martxan, zuen eskura jarriko dana, eta gure asmoa da, ondorengo 3 hilabeteetan edo prest izatea hori, eta zuen teknikariek behar duten prestakuntza, eta nola ez, eskaintzea, ezta? Hori izango litzateke 7. plangintzaldiari dagokionean informazioa. Beraz, aldaketa txiki batzuk, danok elkarrekin joateko modu hori eta adierazle horiek identifikatu eta gurera bidaltzearen ardura hori. Bigarren gaia, eta hau bada interesgarria zuentzako guztientzako, da sektore publikoan euskara normalizatzeko dekretu berria. Ez da, 86-87 dekretu famatuaren aldaketa, eta, guk askotan, ez da, 100 bilera egin ditugu, zuen teknikari, sindikatu, alderdi politiko, era guztietako eragileekin, eta honen inguruan, ez da, aldaketa honen inguruan eman dugun arrazoia beti izan da hautze. Eta da, orain dela 30 urte, egin zen dekretuarekin funtzionatzen egon gara, dekretu eraikitzailea, dekretu oso ausarta eta aurreratua izan da, horri esker, ez da, daukagun egoera, ezagutzari dagokionez batez ere gure erakundeetan, baina azkenengo urteotan asko aldatu da gure gizartea, ez da? Zorionez, ezagutzari dagokionean aurrera goaz, oindala aztebi, ez da, Eustatek argitaratu dituen datuen arabera, Euskal Autonomia Erkidegoko biztanleriaren 62,4 badauka euskararen gaitasunen bat. Hori, benetan oso datu importantea eta garrantzitsua da, beraz ikusten da, ez da, ia oso maila paletik eta eraiki izan, ez, ezagutzari dagokionez dekretu hori, ezagutzan jarri behar zirelako indar guztiak, baina orain masa kritiko nahikoa daukagu bestara bateko dekretu bat osatzeko, berrikuntzak behar zituen eta erabileran eragin behar zuen dekretua behar genuen. Egia da ezagutzan aurrera pausuak eta egin daitezkela oraindik, baina benetako erabileran eragingo duen dekretua eraiki behar zen eta hori gatoz ona aurkeztera. Esandako moduan, 100 bilera, ez da guk bakarrik ez, eraiki dugun dekretua,
lehenengo eta behin zuen teknikariekin ere izan ginen, guretzako garrantzitu badalako iritzia, eta hortik joan gara apurka-apurka kontraste guztiak egiten, eta orain ere, ari gara Euskadin Aholku Batzordearekin egingo dan kontrastea egiten, gazteriarekin, gazte talde batekin fokus grup bate ere egin dugu, ia ze iruditzen zaien gazteei, ia egiten ari garen hau honek badauka zentzua, eta jarraituko dugu bide horretatik hainbat kontraste egiten. Bueno, helburu nagusiak, ez da? Apur bat kontestua azaldu ostean, esan dut, ezagutza badaukagu erabileran eragin behar dugu, baina ahuldade batzuk ere izan ditugu dekretu hau kudeatzeko orduan. Eta normala zen, ez da? Hizkuntza biziberritze prozesu bat, hizkuntza gutxitu batena, normala danez, hasten da, apurka eta ikasten ari gara, ez da? Eta gainerako politika publikoen antzera, heldu da momentua beste aldaketa batzuk eta aldaketa sakonak egiteko. Beraz, helburu nagusiak, lehen esan da bezalaxe, herritarren hizkuntza eskubideak bermatzea. Herritarrek esaten diguten moduan, ez da, txalotzen dutela gure hizkuntza politika eta hartutako norabidea, ez digute parkatuko, hurrengo urteotan, ez bagara kapaz, hizkuntza eskubideak ehuneko unean bermatzeko, ez da. Alde batetik, jakin badakitelako, zeintzuk diren datuak, jakin badakitelako herritarren ehuneko 72,4 badaki, ez da, edo gaitasunen bat badauka euskeraz, herri langileen kasuan, ehuneko 70-tik gora, gure kasuan esaterako Jaurlaritzan, eta badakite, ez da, beraien hurbileneko erakundeetan ere gaitasuna egon badagoela. Beraz, utzikeria ikaragarri handia izango litzateke, kapaz ez bagina izango hurrengo urteotan hizkuntza eskubideak ahoz zein idatziz bermatu ahal izateko. Beraz hori konpromiso sendoa da eta horretan asmatu beharra daukagu bai ala bai. Beste alde batetik erabilera, ez da? Erabilerari dagokionez erabilera sustatzea, ez? Kapaz bagara, ez da? Arreta hori euskeraz eta gazteleraz emateko, teknologikoki, ez da? Aurrera penak ere izan dira, badakizue zenbat itzultzaile neuronal, ondo baino beto dabiltzatenak, hizkuntza juridiko administratiboari dagokionean, zenbat tresna ditugun gaur egun euskaraz lan egin ahal izateko ere laguntza ikaragarri handia ematen digutenak. Bueno, elitzateke normala izango, ez da, gure erakundeetan dagoen ezagutzarekin euskara ere txertatuko espalitzera normalizatu batean lan egiteko orduan. Gainera, herri udalen kasuan, 2016ko udal legearen ondoren, badakizue, momentuz, eta epaitegietan badago artikulu batzuk ere, une honetan badaukagu segurtasun juridiko nahikoa euskaraz ere lan egin ahal izateko, eta euskaraz bakarrik ere lan egin ahal izateko, eta horren eta hala dabiltza UEMako herri batzuk esaterako. Beraz, horretan ere, aurrerapausoak eman behar dira, eta beste arlo garrantzitu bat dekretu honekin, ez da? Zabaltzen dana da, sektore publiko osoa sartuko dela, hau da, normalizazio prozesu ezberdinak egon dira orain arte, ez da? Gurean ere, sail desberdinak, gure dekretu honetatik kanpo geratzen ziren. Une honetan, denak txertatzen dira, gure sail guztiak, ertzantza, osakidetza, hezkuntza, kanpoan izan diren justizia, denak txertatuko dira, eta baita sektore publikoaren aldamenean ditugun gure fundazio, museo, gainerako erakunde publikoak ere. Hau da, diru publikoa, ezta? Gutxieneko diru publiko bat dagoen lekuan, horrek ere txertatuta geratuko lirateke. Eta hirugarren helburua da, esan ez dudana, Euskadin kudeaketa, erakundeen kudeaketa orokorrean integratzea. Eta hori oso garrantzitsua da. Hau da, politika publiko bat, erakunde baten politika publiko bat, ez danean txertatzen, kudeaketa integratuan, bada aldameneko politika bat. Hau da, bazterrean dagoen politika publiko bat, eta ez dauka, eraginkortasun nahikorik behar den moduan eraiki nahi badugu hizkuntza politika gure erakundeetan. Beraz, praktika badaukagu, baditugu oso eredu
emankorrak eta unea da gure kudeaketa orokorrean integratzeko. Eta horrek suposatzen du ardura politikoak eta zuzendarien ardurak beste era batera egongo direla banatuta dekretu honetan. Esandako moduan hor ikusten duzu, ezta? Zuzenbide pribatuko erakunde publikoak, sozietate publikoak, fundazio publikoak, partzuergoak, denak txertatuta geratuko lirateke dekretu berri honen onarpenarekin, eta suposatzen dugu 9 hilabete barru, 10 hilabete barru, indarrean sartuko dela eta indargabetuta geratuko dela aurrekoa. Berehala egin beharreko kontua da, ez, malgutasun osoarekin, ikuste dut malgutasun nahikoa dagoela, bide hau egin alizateko, eta harinaz, ez da, sektore publiko, aldameneko sektore publiko oso hori, sartuko dana orain, horrek eukiko du, ez da, tarte nahikoa bidea egin alizateko. Eta esaten duguna da, 7. eta 8. plangintzaldiak baliatu ahal izango dituzte erakunde hauek guztiak 10 urte inguru dekretu berrira egokitzeko. Ez du esan nahi, 9. urtera arte itxaron behar dugunik. Baizik eta 10 urte hauetan, egin beharko dala bide hori, eta ostera, gainerako guztiek, hau da, erakunde publiko puro horiek gara udalak, aldundiak, jaurlaritza, gure sail horiek, ezta, sartuta egon ez direnak, horiek ez, urte beteko epea izango dugu, guk, egokitzeko dekretu berri horretara, ezta? Guk badaukagulako bide bat eginda, guk badaukagulako gaitasun maila nahikoa, guk perfila jarrita ditugu, guk gure RPT-etan badaukagu hori indarrean, ezta? Beraz, 10 urte gainerakoak eta urte bete gure kasuan, hau da, erakunde puruen kasuan. Berrikuntzei dagokienez eta arin-arintz, ez da, hau da, maila teknikoan, ez da, eraiki berran kontu bat, 6 hizkuntza maila egongo dira, hau ere berria da, Europako markoaren arabera izendatutakoak noski, eta berriak izango lirateke berengo maila horiek, ez da, A1 sartzen da, A2, B1, B2, C1 eta C2. Lehen, ez da, zer eduki dugu, lehenengo hizkuntza eskakizuna, 2., 3., 4. Kasu honetan, ez, Europako estandar hoietara eta egokituta, eta hizkuntza guztien, hizkuntza hori erabiliko dugu. A1, A2, B1, B2, C1, C2. Ze berrikuntza ekarriko du dekretu honek? Orain arte gure hizkuntza maila honek, ez da, izendatzeko orduan, simetrikoak izan dira, ez da? Hau da, guk udaltzain bati B2 eskatu diogunean, ahoz B2 izatea eta idatziz B2 izatea eskatu diogu, ez da? Nolabait esateko perfil simetriko bat, ez da? Zan, kasu honetan. Zer konturatu gara? Orain, enpresa eta fundazio berri asko sartuko zarete, eta langileriaren ezaugarriak oso desberdinak dira, eta arreta ere herritarrekiko oso desberdina da, ezta? Eta konturatzen ginen zuekin hitz egin ostean, lanpostu oso anitzak daudela, eta hor behar direla kombinazioak perfilak esartzeko orduan. Eta oso ondo ulertuko duzue kasu honekin, adibide honekin. Dekretu honen arabera, Tubiza esaterako autobus enpresa sartuko litzateke, ez da? Dekretu honetan. Eta ze eratako lanpostuak ditugu? Autobus gidariek. Autobus gidari batek idazten du zeo zer? Ez. Herritarrekin zer egiten du? Ahoz, ez da? Ahozko elkarrizketak ditu. Logikoa emoten du, ez? Gure egoera soziolinguistikoan, nahiko genuke, ez? Gure gizartearen 100% euskalduna izatea, baina ez da hola. Orduan, kasu honetan, argi dago aurrera egin nahi badugu, eta ahalik-etarinen, ez? Irabazi nahi baditugu eremu batzuk, herritarrentzako funtsezkoak direnak eta egunero erabiltzen dutenak, autobus gidari bati eskatu beharrekoa dela ahozko maila bat, ez da? B1, B2 dagokiona, baina hori. Ez dugu jarriko idazlanak eta idazlanetan trebatzen. Une honetan ez, gero etorriko da, ez da? Belaunaldi bat, nun hau jauziko dan, seguruenik berez, ez? Badatozelako euskaldunak eta
30 urtetik berako gure gazten, 75 elebiduna bada eta hezkuntza sistematik badator, egunen baten jubilatuko dira, hauek ere, eta era normalizatu baten perfil simetrikoekin etorriko dira. Baina, uste genuen, errealistak izan da, hau beharrezkoa zala kasu batzuetan. Ez du esan nahi, gure erakunde publikoetan hasiko garenik kombinazio hauekin, baina aukera hau egongo da. Hau da, kasu honetan, autobus gidari batek eukiko luke B2 edo B1 ahozkoan eta 0 orkestu behar ezer edo A1 idatzizkoan. Hori da kombinazio bat egiteko era. Kombinazioan inguruan ere laguntza izango duzue, gure asmoa dalako bai beste dekretu edo agindu baten bidez, ez taula batzuk, logiko batzuk eskaintzea zuei, apur bat aztertuta ze eratako lanpostuak ditugun eta ze aniztasun kudeatu beharko da hor beraz lasai, laguntza oso aukiko duzuelako. Beste gauza asko berdin jarraituko dute, ezta? Derrigortasun indizearen kalkulua, badakizu formula famatu hori, ez? Euskaldunak, gehi euskaldunak zatibi, kalkulu honekin egia esan, adostasuna handia egon da, azkenen urteotan, eta iruditzen zaigu ez dagoela aldatu berrik. Euskaren balorazio hautaketa prozesuetan ere marko antzekoan jarraituko du, adostasun bat behar genuelako eta horretan jarraituko du, eta egiaztatzetik salbuetsita geratzeko arrazoiak ere ez dira aldatzen. Salbuespenak egingo ditugu, ulertzen dugulako gure egoera soziolinguistikoa oraindik, erdalduna dala, ez? Bagoa zela aurrera egiten, baina badago zela adin bateko langileak euskaraz ez dakitenak eta ez dugulako behar inolako gatazkarik, ezta? Salbuetsita jarraituko dute eta aurrera. Eta zein da gure prebizioa? 2023ko udaran edo onartzea dekretua indarrean sartuko litzateke eta hasiko ginateke zuei laguntza osoa ematen apurka-apurka egokitzen joateko. Hori izango litzateke dekretu berriaren inguruko informazio holan oso orokorra eta lehenago esan bezala eskatu mesedez behar dituzuen bilera guztiak, ezta? Kasu honetan, sektore berri hori, sektore publikoko zatia bai erakunde publiko fundazio zein oie guztiekin, bilerak egiteko eta prest gaude, eta gainerakoekin ere. Beraz, berengi joango ginateke zuentzako azalpen sakonago batekin. Orduan ez arduratu, baina nahi genuen ideia nagusiak gutxienez zuek ezagutzea. Eta hirugarren gaia da euskararen kudeaketa egokia, ezta? Esaten genuen moduan, badaukagu praktika nahikoa, badakigu, ez, hizkuntzen kudeaketarako politika publiko honek egin duen ibilbidea aztertu dugu, eta iruditzen zaigu momentu honetan badala beste jauzi bat egiteko momentua, ezta? Euskara planak, hizkuntza ofizialak erabiltzeko irizpideak, eta euskararen aldeko ekimenak eta egiten ditugunak alferrikakoak dira, guk gure sistema egituratuan, ezta? Era normalizatu baten kudeatzen ez baditugu guztiak. Hau da, esperientziak hori erakutsi dugu, guk piloto guztiak eta aztertu ditugu, eta txertatu danean, ezta? Gure erakundearen sisteman, ezta? Era normalizatu baten hau guztia, ondo funtzionatu du. Eta gauza batzuk egin beharrekoak dira bai ala bai, eta hauek egin beharko dituzu, ezta? Eta honetarako ere, por supuesto, laguntza osoa eskainiko dizuegu. Ezaugarri dagokienez eta, sektore publikoa anitza da, esan dugun moduan, eta hau guztiak egokitu egin beharko da. Ez da bardina museo txiki bat, edo fundazio bat, edo garraioetako enpresa bat, edo gure erakunde bat, ezta? Egingo dugu, egin behar diren moldaketak, eta zuen egoera eta beharretara egokitzeko saiakera egingo dugu, bai? Kudeaketa aurreratua, ezta? Behin da berriz azpimarratzen ari garen ideia da, eta,
Gure ibilbidean euskara teknikaria izan da, ezta? Lehen ardura hori hartu duen figura, ezta? Euskara teknikaria arduratzen zen, euskara teknikaria zen, danok eukiten gendun, ezta? Pertsona, eta hori ezan nahikoa. Zer etorri zan gero? Gero apurka-apurka, euskaltzaleak eta ziren langileek zer osatu zuten euskara taldeak. Euskara taldeak sortu ziren erakundeetan, orain eremu pribatuan ere enpresa askotan, ezta? Momentu horretan gaude, erritmo horretan gaude, eta euskara taldeak sortu ziren. Zer gertatzen zen? Baina euskara talde honek hauek egiten zutela alzutena, baina indar eta babes nahikorik gabe kasu batzuetan, ezta? Edo askotan. Eta egia zen, oso lan ikaragarria handia egin dute, baina, aurrera pausu gehiago emoteko behar hori ikusten zen. Eta beste pausu bat emon zen, eta euskara batzorde transversalak etorri ziren, ezta? Eta nolabait, euskaran beste erabateko kudeaketa eta hasi ziren egiten, eta txertatu ziren hor arduradun teknikoak eta politikoak. Eta zer esaten dugu guk? Hau beharrezkoa dela, gure, ez dakit, erakundearen politikarik garrantzitsuenak duten lekua emotea honi. Eta bide hori da, kudeaketa aurreratua. Guk badaukagu gidaliburua, zelan egin behar da hau, zelan antolatu behar da hau, eta gonbidapen hori egiten dizuegu, eraginkorrak izan nahi baldin badugu, ez dagoelako beste biderik, ezta? Zer egin beharko genuke? Batzordeak bildu. Hasierako egoera diagnostikoa argi eta garbi zehaztu. Langileen konpromiso eta hizkuntza beharretan zentratu. Gure langileak zer behar dute? Ez da berdina gaitasun maila bat edo bestea. Ez da berdina langile batzuen beharrak eta besteak. Hau da, oso ondo egin diagnostiko alde batetik eta ezagutu zein dan gure eta zeintzuk diren gure langileen premiak. Orain artekoa ebaluatu zelan ibili garen, zer egin dugun, ze ahulgune eta zein indargune izan diren. Eta gero aurrerako edo aurrera begirako ekintzak proposatu, ezta? Hau da, prozesu hau betirako da, horregaitik da kudeak eta aurreratuan txertatu beharreko kontu bat, ez da bukatuko sekula. Sekula bukatzen ez da politika bat da, ezta? Kalidadean, ezta, egiten ditugun politikak bezalaxe, hau txertatu beharra daukagu, eta txip hori aldatu eta era normalizatu baten egin. Baina, klaro, hau ez da magia bidez egiten, ez? Erakunde aurreratuenek erakutsi dute, eta praktika hon bat aurrera eroan dutenen, faktore edo kontu amankomun bat da, hautze, eta da lidergoaren garrantzia, ezta? Gure, ez dakit, gure erakunde aurreratuenek egindako ekintza eta hau guztietan, liderrak agertu dira argi eta garbi, ezta? Eta lider politikoak. Lider politikoak erakundeen kasuan eta gainerako kasuetan, lidergoa zuen eskuetan dagoen zuzendari, gerente eta taldeetako edo saietako arduradun gorenek. Zuek hartu behar duzue bai ala bai honen ardura. Lider batek txertatzen duenean beraren agenda politikoan, olako gai bat, bai ala bai egiten du aurrera prozesuak. Baina bestela abandonatu egiten bada, eta beragoko arduradunen karguan eta erantzukizunaren pean geratzen danean, ez dauka indar nahikorik hau aurrera eroateko. Beraz hori klabea da, ezta? Apustu hori egin behar duzue, bai ala bai, eta era sistematiko baten zuen estrategietan txertatuta egon behar dago, ez? Ze hau lan egiten danean, oso ondo zehaztuta dago. Nork, zer, noiz eta ze hizkuntzatan egin behar duen.
Eta hori idatzi egiten danean, eta adosten danean, zuzendaritza nagusi baten, eta hori ja, era jerarkiko baten jaisten danean, hori bete egiten da, gainerako gauzak egiten dituzten moduan langileek, baina indar hori behar du, ezta? Liderrak bere zuzendaritza nagusira, 3 hilabetean behin edo dagokionean eroten duen plangintza eta jarraipena duen plangintzak, eta hain zehaztuta dagoen plangintzak, nork, zer, noiz, ze hizkuntzatan, erabilera planaren jarraipena, hizkuntza irizpidean jarraipena, ebaluazioa, irizpide horiek bete diren ala ez, feedbacka herritarrena, horrek ez daukatzera bueltarik. Beraz, hau da nobedadea nagusia, eta horretara gonbidatzen zaituztegu gure praktikak eta gure formazioa eta prestakuntza emanda, ezta? Eta zuei eskainita nola ez. Laguntza, orain artekoa, hau guztia ez dut errepikatuko, arduradun politikok egin behar duzuela lana, diseinuan, garapenean, jarraipenean, zuen ekipo teknikoetan eta teknikoen laguntzarekin, jarrera proaktiboa, hau da, zuek, ezta? Jarrera proaktiboa erakutsi eskero hori era normalizatu baten jeitsi egiten da, organikoki, gure erakundeak horrela funtzionatzen dutelako, hau da, guk badakigu eta herri langile guztiak badakite, eta zuen enpresetan lan egiten duten guztiek badakitelako hemen organigrama bat dagoela, ardurak nun dauden badakizkigu, eta gauza bada plan parte hartzaile bat eraikitzea. Baina beste gauza bada nork agintzen duen. Eta nori dagokion hau guztia finkatzea, jarraitzea eta ezartzea. Eta, zuen esku, badakizue, zeintzuk izan beharko ditzatek esan, arduradun horiek. Eta, hau guztia esan da, bikainera goaz, ezta? Bikain ziurtagiri sistema berria dator, gaitek esan dizuegu, importantea zala ere, kasu honetan deno funtzionatzea era berdinean. Gure ustez, hau ere, nahikoarin hilabete batzu barru indarrean izango dugu, eta sektore publiko osoa sartuko da. Berrikuntzei dagokienean, badaukagu berrikuntza importante bat, eta da, bikainera aurkeztuko modua aldatuko dela, hau da, ezagututa, ez da, badaukagula aurrera egiterik, bai sailka, departamentuka, aukera izango duzue, edozein momentutan, bikainera aurkeztu alizateko. Eta erakunde osoa ez duzue zertan aurkeztu behar, ez da? Etorri alzarete, banan, departamentuka, udalen kasuan udaltzainak, edo kulturretzeko kultura atala, edo atalka, esan nahi dut. Gure asmoa dalako, talde txikietan bada ere, aurrera egitea. Zergaitik, bikain prozesuan sartzen dan atala, departamentua edo dadanakoa, eta emango dizuegu ez da hori gero idatziz zelan, ez? Aurkeztu, frogatuta dagoelako, dala bide bat iraunkorra eta atzera bueltarik ez duena, ez da? Bikainera aurkezteko ariketa egiten duen atalak, sailak edo erakundeak betirako badauka ja bide bat eginda, ez da? Eta gero, bikain horrek mantentzeak suposatzen duen, estres hori ere txertatuta dauka. Hau da, gonbidatzen zaituztegu, aliketarinan, bikainera aurkezteko, guk uste dugu, era masibo baten aurkeztuko dela jendea, eskaera masibo bat izan zalako, hau da, nik ez dut zertan itxaron behar, nire erakundean, ez da, jubilatu ala langileak, badatoz, esaterako, ez da, udaltzainan kasua, oso argia da, udaletan, ez da, bada atal bat edo departamentu bat asko ari dana eguneratzen, gaztetzen, eta, printzipioz, bebiarekin datoz udaltzainak. Eta oso garrantzitsua da, ez abandonatzea hori, eta gure udaltzain guzti horiek jartzea prozesu honetan. Zergaitik? Bebiarekin datoz eta beharrezko da beraientzako euskaraz hastea lehenengo momentutik, ez? Sartu ala, eskaini behar diegu ingurune hori euskaraz
lan egin ahal izateko. Gazteak dira, gaitasuna dago eta horrez dago inolako problemarik. Beraz, bikainera aurkezteko autu hori egiteko eskatzen dizuegu, osorik eta unidade bat edo batzuk ekartzeko, eta edozein momentutan, hau da, itxaron gabe, lehen bezala, ez da, eukiko duzuela aukera, etorteko arian hori bikain hori lortzera. Eta bada kalidadezko zigilu bat, ez da, zuen herritarren aurrean aurkeztu dezakezuena eta nahiko genukeena gainera agirian egotea, ez? Hau da, bikaintasunari begira hizkuntza kudeaketan egin duzuen ahalegin hori nahiko genuke herritarrek ere ikustea eta alde horretatik ere grafikoki, baldaketa bat dator zuek hori ikusgai, ez da? Eta ziurtagiri horiek euki ahal izateko eta aitortza hori. Eta azkenengo programa, guretzako benetan oso garrantzitsua izango dana eta herritarrei begira, Euskaraldiarekin, ez da, hasi behar dugu, bihar bertan, eta benetan guretzako eta Euskal Herri osorako proiektuarekin, natorkizue apur bat azaltzera, zuek jakin dezazuen, ez da? Kasu batzuetan, udalen kasuan, ez da? Badaukagu, zuen teknikariekin hau eraiki dugulako, lehenengo momentutik, baina nahi dugu gainerako enpresek ere eta fundazioek eta gainerako sektore publikoak ere entzutea marka hau seguruenik zabalduko dalako datozen urteotan eremu edo sektore publiko osora. Zer da Euskaraz barra-barra? Euskaraz barra-barra dator eta Euskaraldiaren 3. edizioa egiteragoaz eta Euskaraldiaren ariketa sozialaren ostean ikusi dugu establezimentuen partetik eta bazegoela nahi bat eta gogo bat Euskaraldiaren markekin jarraitzeko. Zergaitik? Euskaraldia bukatzean, orain arteko edizioetan 11 eguneko ariketa egin dugu, establezimentu horietan, parte hartu duten establezimentu horietan, feedbacka izan da, bat, oso ariketa interesgarria izan da, bezeroekin, guretzako, gure bezero euskaldunekin oso, beharrezkoa zen kontu bat izan da, azkenean establezimentuek saldu nahi dutelako. Establezimentuek nahi dutelako beraien bezeroak ondo sentitzea. Establezimentuek nahi dutelako kalidadean beti ari dira, ez da? Asmatzen zerreman saltzeko eta beraien bezeroak mantentzeko, ez? Orduan, ikusi zuten ariketa hori Euskaraldiarena beraientzako, era oso naturalean eron zutela aurrera eta feedbacka positiboa izan zela. Orduan hori eskatzen ziguten, zergaitik ezin dugu erabili, ze kasu askotan eta herri askotan markarik etzegoen, zergaitik ezin dugu erabili hau, ezta? Ze 11. egunean eta bezero berriak datozen ez dakite gu kapazidade hau daukagunik. Eta orduan esan genuen, momentua da, ikusita ez da, udal askotan eta marka diferenteak zeudela, ez da, adierazteko, establezimentu horietan bazegoela, kapazidadea eta euskera sartatzeko, baina beste askotan ez. Eta gure euskaldun kopururik handiena bizi da, hiri handietan eta herri handietan, nun ez dagoen bermatuta identifikazio mota hau. Beraz, ez dago aukerarik. Sakabanatuta bizi diren, ez da, masa kritiko handiena, ez da, nun daukagu masa kritiko handiena euskaldunena, Bilbo handian, Donostialdean, hemen Gasteizen inguruan, kasu horietan, askotan ez ditugu marka hauek, ez? Eta esan den genuen, guazen hirukoitunean, iparraldekoekin eta Nafarrekin hitz egitera, ia kapaz garen marka bateratu bat ateratzeko elkarrekin. Eta hau da emaitza. Ez da politikariek edo arduradun politikariek erabaki dugun, ez marka edo eraiki dugun egitasmoa. Euskara teknikari guztiekin hitz egin zen, Euskal Herriko euskara teknikari guztiekin hitz egindakoa da, euskara teknikari guztiek edo guztien artean erabakitako eta aukeratutako marka duzue, pantailan, gorri hori, euskaraz barra-barra, ez da jokua ematen du euskaraz, eta, iruditu zitzaien hau zala egokia, koloren aldetik eta markaren aldetik, eta guk egin genuena zen,
teknikariek aukeratutako hau akoba maila politikora eroan. Eta mai politiko horretan parte hartzen dugu, ondo dakizuen moduan, aldundiek, udalek, hau da, UEMak, eudelek, eta 3 hiriburuek eta jaurlaritzak. Ara eroan genuen, oniritzia eman zitzaion, marka honi, eta zer nahi dugu? Euskal Herrirako marka bateratua izatea. Nahi dugu Euskal Hiztunek, gero eta gehiago garen Euskal Hiztunek estresik gabeko eremuak irabaztea egunean. Ez bakarrik Euskaraldia da Euskaraldiaren antzeko egitasmoak egiten ditugunean. Nahiko genuke, era natural baten jakitea, Euskaldunek egunero non erabile dezaketen hau estres linguistikorik gabe. Eta hau izango litzateke eskainiko genieken marka printzipioz eta 23an establezimentuetan. Orduan, proiektu instituzionala iraunkorra eta era honetara banatu duguna, ardurei dagokienez. Zer egin dugu? Banatu eta 23an otsailean izango litzateke marka honen aurkezpen instituzional eta nazio mailakoa. Eta zeintzuk hasiko gara marka hau martxan jartzen? Hasiko dira 3 hiriburuak, oniritzia eman digute, 3 hiriburuak, gure kasuan Donostia hegoaldean, Donostia Gasteiz eta Bilbok, eta Nafarroa ere sartuko litzateke eta iparraldea. Eta pilotoa egiten ari gara 15 udalerritan, une honetan, horiek ere sartuko lirateke, bai eremu euskaldunenetan, UEMako herrietan egiten ari gara, piloto hau, Nafarroan, Euskal Autonomia Erkidegoan, hiriburuen kasuan ari gara Donostian, pilotajea egiten, ikusteko zehuldade eta zer daukagun, eta zelan banatuko litzateke hemetik aurrera? Bueno, hasi, 3 hiriburuak gehi, 23, momentuz, 23 udalerri inguru ja baiezko eman dute, eta kasu hauetan daude udalerri batzuk, esaterako Donostiako kasua, pilotoa egiten ari dira, eta beraiek bazeukaten merkataritzarako marka bat. Zer egingo dute hauek? Marka horiek apurka ari dira erretiratzen eta ordezkatzen. Euskara / markarekin. Beste batzuk zer egingo dute? Ez zuten ezer, eta marka hau era automatiko batean ezartzen ari dira. Nondik kudeatuko da hau? Kudeaketa herrietatik egingo da, Euskara zerbitzuetatik egingo da, azken batean, hurbilen dagoen erakundea zaretelako, zuen programa izan da, beraz aitortza zuei, hemen daukagun esperientzia guztia, nondik hartu dugu? Zuek, udalek, Euskara zerbitzuetatik egindako, ibilbide horretatik, ezta? Orduan, zuek izango zarete, kontrolatuko dozuenaz eta kudeatuko dozuenak establezimentu txikietan, eta guk hartuko genituzke azalera handiko establezimentu erraldoi horiek, ezta entidade finantzieroak esaterako gurekin badaukat hitzarmen bat, beraz gu arduratuko gara. Azalera handietan dauden, horiek marka handi horiek, ez da Eroski, Carrefour, Zara, horiek guztiek gurekin ari dira, beraz gu arduratuko gara. Eta euskara zerbitzuetatik egingo da banaketa, jarraipena eta despliege hori zuen herrietatik. Eta esan dugun moduan, 23an hasten dan proiektua da, baina 24ean zehar bere, esan digute beste herri batzuk, ez da, aurten ezin dut, baina 24ako partidetan eta gure aurrekontuetan ja zertatuko genuke programa hau. Eta hori da apur bat helburua, ez da? Komunikazio kanpaina osoa, da maila nazionalekoa guk egingo genuke, eta herrietan zuek noski autonomia daukazuela, zuek egin beharreko dena egiteko, guk zuen eskuetan jarriko genuke eraiki dugun kartelak eta era guztietako euskarri horiek, zuen erara banatu eta egin ahal izateko, baina bai maila nazionaleko eta komunikabide handienetan egin behar dan komunikazio plan nagusi hori guk erongo genuke. Eta guk ordainduko genuke, eta ari gara une honetan zuen teknikariekin hori ere partekatzen nolabaiteko oniritzea eman dezaten eta horrekin aurrera egiteko. Ze irudikatzen dugu? Urte batzu barru irudikatzen dugun panorama da Euskal Herriko mapa interaktibo baten eukiko genituzkela
euskara estresik gabe, erabiltzeko aukera daukagun establezimentu guztiak. Hori lehenengo pausuan. Ni oporretan bano ez dakit nora, Euskal Herrian mapan jakingo dut, herri horretan nun egin dezakedan euskeraz, eta gero marka hori ere eukiko nuke, ezta? Baina, egin nahi duguna da gure Euskal Herriko mapa hori guztia margostu gure marka gorriarekin. Ze guk uste duguna, baino, askoz zabalagoa da euskeraz egin daiteken eremu hori. Zergaitik? Araua izango dalako, ziurtagiri, guk ziurtagiri maila ematen diogu marka honi. Hau ez da euskaraldian egiten dana, hau marka serio bada. Marka hau lortu ahal izateko, irizpide minimo eta gutxieneko batzuk daude, eta da ulermena ingurune soziolinguistiko erdaldunetan, hau da euskaraldian jarri dugun baldintza bera izango litzateke batez ere ingurune erdaldunean. Zergaitik ingurune erdaldunean konformatzen gara, komilen artean, ezagutzarekin, konturatu garelako euskaraldian, guk ezin dugula itxaron, ezta? Hainbeste euskaldun bizi gara eremu erdaldunetan, ezin dugula itxaron, ez dakit zein maila izan arte euskaraz, ez? Guretzako oso garrantzitsua dela ulermena. Eta gu kapaz garela erosketa batzuk egiteko ulermena baldin badago. Orduan, ingurune erdaldunetan hori da, marka hori izateko baldintza nagusia. Ulermena gutxienez egon behar dela. Hau da, inork ezin digula esan, marka horren babesean, háblame en castellano que no te entiendo. Ezinezkoa da. Albideratu behar duena da, gure, ekintza hori, erosketa edo danadalakoa, euskeraz egitea. Eta hori, arnazgune handia da ingurune erdaldunetan. Pentsatu Barakaldo baten, gure herri erdaldun baten, erdaldunago baten zer dan. Baina, klaro, Barakaldun 20.000 euskaldun bizi dira. Eta eskubidea daukate, ezta? Hori probatu ahal izateko eta hori esparru hori irabazteko. Beraz, hori gutxienekoa. Horrek ez du esan nahi, eremu euskaldunenetan, beste langa bat, jarri dezakegula, uema baten esaterako, ezta? Hori autonomia izango duzue, zezuek ere badaukazue esperientzia hori. Baina, zigilu, serio eta jarraipena eta behar duen marka honek hori behar du. Gutxienekoa, hau da, euskaldunek estresik gabeko espazio bat ezagutzea marka horren atzean. Hori izango litzateke. Eta oso garrantzitsua da, ezta? Irabazteko asko daukagulako. Hau da, gure azalera hundirik gehienak erabiliko dute hau, eta gero antolatuko dugu non eta segurtasunez, eta kontura datu gara euskaraldiaren ostoan, milaka eta milaka establezimentu direla, nahi dutenak sartu honetan, eta baldintza edo bermatzen dutenak euskarazko jardun hau. Beraz, hori da, esateko daukaguna, ikusten duzuen moduan oparoa da, ezta? Bai araugintzaren aldetik 2023an eskuartean daukaguna, erdigunean jarri ditugula, ezta? Hauek guztiak eraikitzerako orduan gure herritarren hizkuntza eskubideak, erdigunean jarri behar dituzuela, sektore publikoa zaretelako, arduradun publikoa zaretelako, mesedez erdigunean jarri dezagun, ezta? Jarri dezagun eskubide horiek, guazen bidea elkarrekin egitera, laguntza osoa beharko duzue, badakigu, ez da erreza, eukiko duzue, gure laguntza, prestakuntza izango duzue, zuen teknikari eta zuen ardura teknikoa eroaten duten, hoientza guztientzat garrantzitsua da zuek informazioa guztia ere izatea, jarraituko dugu, eta orain, galderen tartea txaten bidez, zabalik daukazue, eta hala ere, zelan, 154 zaudeten konektatuta, ez auki bildurrik guri idatziz, emailez, zuen galderak bidaltzeko, eta ez auki bildurrik gu inguratu behar bagara, gu joan behar bagara enpresa batera, ideiak ematera, hau guztia saltzera, horretarako pres gaudela, eta hori dela gure lana, noski? Eta zuen esanetara gaudela, baina orain, zuen esanetara gaude, eta eskerrik asko, hain luzaro entzuterren.
Galdera batzu daude, nahi batzue atletik jasita, batek barra-barraz aldetzen du, ia zoilik merkatarientzako izango ote den, ala eraikin publikoetan, udalean, kulturretxetan ere zabalduko den. Bai, momentuz 2023an establezimentuan pilotatu behar dugu, ordenatu nahi dugu establezimentuetan, baina noski nahiko genuke lehenbailen urrats hori emotea eremu publikora, sektore publikora. Hori guztia Akoban ere esanda dago, eta nahiko genuke, Akobaren baimena izatea, 23an ikusten dugunean ez da zelan zabaltzen da hau establezimentu pribatuetan, ni seguru nago, batez ere sektore publikoaren, orain ez, dekretu berrian sartuko den sektore publikoaren zati horrentzako beharrezkoa dela, ez garela soratu behar markekin, ez garela soratu behar, eta guk eta guretzako hori izango litzateke asmoa, ez da? Arian joatea zabaltzen, horretarako noski baldintzak bete egin behar dira, eta 23an hasia, hiriburuak, herriak, eta 24an behar bada hasi gainerako erakunde publikoetan marka hau jartzen. Gure ikuspegitik dalako, esparru ikaragarri zabala eta handia zabaltzeko aukera, eta guk hori ezin dugu galdu. Euskaldunak eta gure herritarrak eskatzen ari badira era masibo baten hezkuntza sistemak egin duenari ematea jarraipen bat, eta irabaztea esparru, kirol esparrua, zuek dituzue kiroldegiak. Irabaztea esparru aisialdiko esparrua, zuek dituzue kulturretxeak, ez da, erakundeak. Irabaztea gainerako enpresak, museoak, fundazioak, hori guztia irabazi beharra daukagu. Baina askotan, estres linguistikoagaitik ez gara kapaz euskara erabiltzeko, porque nekatuta daude, neke pandemikoa da gurea, iraunkorra, ezin gara joan inolako markarik gabe. Eta gero, marken anabasa hori, ez da? Guk aitortu behar dizueguna da egin duzuen bidea. Ez gara zerotik azten. Zuek oso marka potenteak dituzue herrietan. Horregaitik autonomia daukazue zuenak ordezkatzeko eta nahi duzuenean ordezkatzeko. Zenien azinor, ez da, neure herrian polikiroldegian, tokian tokiko marka landu duzuena baldin badago, nien joango esatera, Euskal Herriko marka jarri aliketarinnen. Transizio hori eta erabaki hori dagokion erakundeari dagokio. Eta guk errespetatu beharra daukagu. Guk nahiko genuke irudikatzen dugulako, eta zuen teknikari guztiekin hau landu dugulako, irudikatzen dugulako, ez daukagulaka indar nahikorik hainbeste marka saltzeko. Ostera indar handia daukagu marka bakarra saltzeko. Ze hau, komunikazio plana izango litzateke iraunkorra urtero. Hau da, okelaren, ez da, euskal okelaren kakalitatearen, edo euskaderra arrautzen egunero eta urtero telebistan zabalduko genuken marka da. Hau da, biherredoetzi irudikatzen dugu eta irudikatzen genuen barra hori, ja ez euskaraz barra. 2 barra gorri horiek ikusten dugun lekuan, herritar orok identifikatzea euskaraz egin dezaket. Euskaraz egin dezaket. Eta beste alde batetik eredugarriak izan gure ume eta gaztentzako. Gure umeek eta gazteek ikusten badute gurasoek polikiroldegietan, museoan, erakunde publikoetan, okindegian, zaran, berskan, erabili dezaketela euskara, eredurik potenteena gure gaztentzako hori da. Irudikatzen dugu marka bakarra, eta irudikatzen dugu urteroko publizitate kanpaina hain handiak marka zabaltzeko, nun euskaldun, erdaldunek eta mundu guztia jakin behar du barra horiek direla euskararen zigilu hori, ez da? Baina, esan da moduan, autonomia eta landuko dugu hau guztia erakunde publikoekin, era natural batean egiteko jauzi hori, ez? Eta erritmo guztiak errespetatu izateko. Gero, asko galdetzen dute, ia konpartituko dugun aurkezpena, eta, baiet, e-mailez bidaliko dugu, eta ari gara atarian ere eskegiko dugu. Beste galdera bat izan da, kudeaketa aurreratuaren inguruan, eta
Bai, gidaliburu bat aipatu dugu, ez? Eta hori zelan zabalduko, agian ez dakit nok erantzun behar duen. Bai, badaukagu gidaliburu moduko bat lehendakaritzan, eta ari gara gainera lehendakaritzako eredua edo, praktika, ez da? Praktika on bat eginda, eta gidaliburu batera txertatuta dago, hau da, kudeaketa aurreratuan, ez? Edo kudeaketa aurreratuan zelan txertatu euskera eta zer egin behar den, eta gure nahia da, gainera badaukagu, ez da? Astelenean saio bat, beraiek, ez da? Aurkezteko eta azaltzeko hori, ez? Ze bide egin duten kontuan hartuta ze egoera, ez? Ze egoeratatik hasten ziren, ez? Lehendakaritzaren egoera erabilera dagokionez negargarria zen. Egiten ziren gauzak, noski, egiten ziren, baina maila honetan, esan nahi dut, abia puntu horretara heldu barik zeuden, eta egin duten bidea azalduko dute, ez? Eta hor oso argi ikusten da, ez? Kudeaketa aurreratuan mundu horretan sartu direnean, eta batez ere, lidergo politikoa agertu danean, eta lidergo politiko hori etengabe batzarretan eta txertatu danean era normalizatu batean, zelan gu organikoki eta oso esanekoa gara, ze badakigu zelan funtzionatzen duen erakunde batek, era automatikoan joan dan betetzen, ez da? Eta gero azalduko dituzten oski, ze ahuldade, ze eragozpen, eta zer, gainditu behar izan duten. Baina arazo bakoitzari zelan eta zelan aurre egin dioten oso ondo azaltzen du lehendakaritzako hasieraran barrik. Hasiko gara astelenean azalpen hoiekin eta tailer hoiekin, eta gero idatziz bidaliko dizuegu. Eta ikusiko bagenu beste ikastaro bat egon behar dela era masiboan edo online edo era presentzial baten, egingo genuke. Ze interesatzen zaigu, hori danok egitea era berdintzuan eta zalantzarik ez izatea, ez da? Ze, klaro, hizkuntzen kudeaketarena eta kudeaketa aurreratuarena gauza berria da, egia da. Gauza berria da eta ondo egin beharra daukagu, baina laguntza oso aukiko duzue horretan. Gero beste galdera bat dago profil asimetrikoen inguruan. Batek, jakinda batzuei igual zaiela eskatuko idatzizko ahalmenik, esaten du, ia horrek ekarriko ote duen beste langile batek erderazko testua, edo testuak erderaz izatea. Bati eskatu zaio bakarrik ahozko ahalmena, edo eskakizuna. Ez du zertan horregaitek antolatu behar dugu ondo, ez? Perfil asimetrikoena lehen azaldu den moduan, ez da? Ez da gauza batera orokorrean aplikatuko dena. Ideia da, araua dela perfil simetrikoa. Araua hori da. Nik ez dut imaginatzen gure erakunde publikotan egon daiteke, ez da? Egon daitezke kasu batzuk, ez da? Lanpostu batzuk non argia dan, ez? Asimetria horren beharra. Baina araua izango da simetria. Asimetria hori, lehen esan dudan moduan, oso argi ikusten da lanpostuetarako izango da. Hau da, lehen esan dudana, ez da? Esaterako, hori, ez da, zeladoreak edo hauek, edo zaindariak edo, horiek ez dute ezer idazten, ez dute ezer pasatzen, ez da? Non konturatu ginen honekin, egoitzak, ez da, gure adineko egoitzetan ematen dugun zerbitzua. Guk hori pilotatu badaukagu. Gure egoitzetan langileak ditugu, hau da, laguntzaileak, gure adineko personekin egunero lan egiten dutenak. Kabiarekin Gipuzkoan egindako piloto honen arabera, zer egin genuen, ez? Asimetrien kontu pilotatzeko, esan genuen. Guazen langile hauei guztiei bebiko azterketa egitea, ez da? Irudikatu dezagun bebia behar dela, gure adineko personei arreta, ahozko arreta ematen dute batez ere, nahiko bat emoteko, ez da, bebia. Eta pilotoan egin genien ahozko bebiko azterketa. 180 aprobatu zuen, noski, eta inolako arazorik ez zuen izan. Idatzizkoa ez genuen egin, ez zutelako behar. Baina
eskertu ziguten, beraiek, olako aitortza bat ere hemen gainean, esaten zigutelako, gu ez gara kapaz, bai, adinaren kontua gaitik, perfilaren kontua gaitik, eskatzen diren ikasketen gaitik, gu ez gara kapaz une honetan, bebia pasatzeko. Osa, claro, bebiko idatzizko azterketa batek suposatzen duena, pasatzeko ez ziren gai. Eta eskertu zuten, ez da? Eta hor guk gure teknikariei eta hau dena azaldu genuen egin genien galdera zan. Eta beharrezkoa da eskatzea. Eskatzen diegu gazteleraz bebiko lengua castellanako azterketa egitea eta idazlan bat egitea en castellano sobre, hau da, ez dute ezer idazten, tablet batekin doaz, ez dute ezer idazten. Ez, gurutz batzuk jartzen dituzte eta tablet batekin doaz eta beraien jarduna, ahozko jarduna da, nagusitzen dana beraien egunerokotasunean. Bueno, kasu horiek oso argiak dira. Kasu batzuetan bebi aukiko dute, ez? Gazteen kasuan. Baina ez ditugu bideratuko euskaltegietara bebia bai ala bai pasatzen idatzizkoa behin da berriz ez dutelako gainditzen. Ez dauka inolako zentzurik. Eta pentsa ze seguru gauden guk honekin, ez da bide honekin, bai galegoekin eta bai katalanekin hau kontrastatu dugunean, katalanak ere orain konturatu dira, klaro, lehen katalana eta gazteleraren, ez da, hain hurbil dauden bizkuntzen arteko hori, pentsatzen zutela, ez zutela behar, nik uste konturatzen ari direla, ez da, atzerritarrak sartu ala, helburu batzuk ezinezkoak direla. Eta kasu batzuetan, onartu behar dugula, ez bada beharrezkoa, ez da beharrezkoa. Orain, honek ez du esan nahi, gure udaletako administrariak edo, ez. Arau asimetria eta salbuespena asimetria. Baina oso ondo pentsatuta non behar den. Hori argi daukagu. Horregaitik pentsatu behar da nun eta gero taula bat ere pasatuko dizuegu, ez da? Edozein gauza ezin daitekelako egin. Izan behar da gauza justifikatu bat, hau da, egoitzetako laguntzaileak, edo gure txoferrak, autobus baten. Bai, nahiko genuke, bebia izatea, baina ez dute, baina badaukate. Eta horre guztiak dakar, abe, eta gure sistema osoa eta euskaltegietakoa ere aldatzea. Ze langile batzuk eskatuko digute, nik ahozkoa bakarrik egiaztatu behar dut. Beraz egidazu, bat, ikastaroak beren beregi ni txoferra naiz, eta beren beregi bebia ahozkoa pasatu behar dut, eta maidazu hori, beste batzuk guztia. Ez da, nahi izango dute. Hori ere aldatzera goaz. Baina, beharrezkoa da gure egoera soziolinguistikoan. Eta guretzako da oso denbora harinean eremu bat irabaztea. Ez da jeiztea maila, baizik eta errealistak izatea eta irabaztea. Hau da, enterradore bati, herri baten, ezin zaio idatziz eskatu. Claro, ezin zaio eskatu. Ze eskatzen espadiagu ikasketa maila bat izatea, ezin digo eskatu bebia idatziz, bai ala bai idatziz justifikatzea. Ez, esaterako, perfila derrigorrezkoa badu. Edo olako kasuak dira, ez? Oso hospital bateko badu. Gure eroaten gaituena eserleku baten, zer idatzi behar du horrek. Oso kasu argiak izan behar dute, salbuespena. Eta egin behar dugu ondo. Gero, askok historiondu egiten zaituzte, aurkezpenagatik, beste batzuk marka bakarra beharrezkoa zela, ere esaten dute, eta azken galdera bat dago, baina nik uste dut ia erantzun duzula, eta esaten du batek zaintzako arloan atzerritar asko daudela, eta zelan ahozkotasuna landu horrekin. Bai, guk dekretu honen inguruan egin behar dugun lanketa eta hausnarketaren inguruan dago identifikatzea sektore publiko osoan eta zuek beharko zaituztegu, azterlan hau egiteko, jakin behar dugu ze perfiletako langileak ditugun, ezta? Zeintzuetan egin behar dugun olako euskalduntze, asimetriei lotutako euskalduntze prozesu arin bat. Eta zuek esan bezalaze, hor daukagu etorkinak, etorkinen perfilik nagusiena da erdaldunak, hau da, Hego Ameriketakoak, erderarekin edo gaztelerarekin, ikusten ez dutenak behar izanik, euskara ikasteko, baina gure zerbitzuetan lanean ari direnak. Adineko personekin, tabernatan eta hori. Zer egin nahi dugu horiekin?
asimetria honen kontuarekin ahalik eta arinen euskaldundu. Ahozkoari dagokionez, begira. Egin behar duguna da, zerbitzuetan lan egiten ari diren, segure tabernatan badikizu zein dan une honetan perfila. Beraz, zerbitzuetan ari diren hoientzako, guztientzako, Entzuten duzue? Bai, ezta? Bueno, gure euskaltegien elkarlanean beraz, ikastaroen antolaketa aldatu egingo da, ikastaroak izango dira batzuetan, askotasun hori lantzeko bakarrik, edo idatzizkoa, eta beste alde batetik, martxan dugun eta egiten ari garen plataforma, ez da? Zuten? Bai. Esaten dute ezetz, txaten bitartez esaten dute ezetz. Entzungarko lukete, nik mikrofona ireki dut. Entzuten duzu gutxienez? Txatetatik adierazten baduzue, eta bukatzen dut azalpenarekin? Bai, entzuten baduzue hori, ez da? Alde batetik euskaltegien eraldaketa, euskaltegien eskaintzaren hobeto esan da eraldaketa, eta beste alde batetik esan plataforma teknopedagogiko berria ari garela eraikitzen, inguratu izenekoa, abe ari da egiten, hizkuntza teknologiak txertatuta oso mimatutako plataforma bada, doakoa izango da guztientzako, doakoa, eta hor ere norberak, A batetik C baterako bidea egiteko modua. Datorren urtean A bat A bi martxan izango dira, eta doan, eta beste alde batetik aplikazio, beren beregiko aplikazioak arloka. Hau da, gure interesatzen zaiguna da, gure zerbitzuetan, dendetan eta tabernatan ari diren, etorkin horiek, ahalik eta arinen ulertzea beraien negozioko terminologia eta esaldiak, eta punto. Gero egingo dute bidea. Orduan, hori ere badaukagu pentsatuta. Azterlan bat egitea ze behar izan dagoen, eta bakagitzari eman behar zaiona ahalik eta arinen euskalduntzeko, beraien arloan. Ez da, beraien arloan arreta euskeraz eman ahal izateko nahikotasun horrekin eta arintasun horrekin eman ikastaroa. Hori da gure helburua. Behar dugu zuekin landu hau guztia, eta gure ustez, ahalik eta arinen irabazi nahi baditugu, eremu oso errezak, errealistak izan behar dugu. Guk ezin duguna jarri da, helburutzat, baina etorkinak atera behar dutela B2 simetrikoa edo C bat simetrikoa ahalik eta arinen. Ez da helburua hori. Helburua da, arreta, zerbitzuetan, euskeraz eman izateko gaitasuna izatea. Eta horretarako laguntza osoa ematea, lehenbailen eta doan. Bai plataformen bidetik, bai beste ikastaro batzuen bidetik, ahalik eta arinen prestatu jende hori. Eta ikusi dezaten ere, etorkinekin arazo hori daukagu, batez ere, Hego Ameriketatik datozenekin. Ikusten dutela ez dagoela, ez da, behar izan hori. Eta erakunde guztiek, egin behar duguna da, bai. Taberna honetan lan egiteko, hor zelan, mugimendu handia dagoen, ez da, zerbitzarien partetik eta Hego Ameriketako batez ere, etorkin hauei esan behar zaie, bai, pero tienes que saber euskera. Ike, un B2? No, un B2 no. Jakin behar dute hori. Eta, beraien esku jarri, mira, tenemos una aplicación mugikorretarako, y aquí están, zenbakiak, lo que te piden, egunero, ze agur, egin behar zaion, eta doan daukazu. Baina, zuk, etxean, claro, realistak izan behar dugu, ez dago jenderik, langile nahikorik, zerbitzuetan lan egiteko. Beraz, danon artean egin behar dugu alegin hori, ez? Eman beharreko guztia. Aplikazioetan, ikastaroetan, doan, plataforma teknopedagogikoak, baina marka horrekin ere nik uste dut estutuko ditugula nolabait. Ez da erakunde publikoetan bakarrik lan egiteko, baizik eta marka, ikusten duzu daukadan markanik tabernan, azuk eske euskeraz hartatu behar dituzu.
Eta horretarako nik emango dizut, eta udalak emango dizut, eta abek emango dizu. Eta eskura eman, ez? Hori da apur bat planteamentua, bueno, hori, ez? Gure egoera errealista batetik abiatuta. Bueno, eskerrik asko, zuen denboragaitik, eta esan bezala, zuen esanetara, gure emailak zabalik eta bilerak egiteko asmoa ere, eta nahi duzen erarte.